Orientazioa eta giza froga. Froga hau, bi zatitan egingo duzue. Orientazioa eta giza froga lasterketa kurpilek. Orientazioa, bikoteka egingo duzue. Talde bakoitzetik, 3 bikotek parte hartuko duzue urrenez urren. Txistuen zutean, iparorratz bat eta txartel bat hartuko dituzue. Txartelean, norabideak aurkituko dituzue. Kono ezberdinak topa behar dituzue. Eta kono horien azpian zenbakiak agertuko dira. Zenbaki guztiak memorizatu eta batuketa egin ondoren, epaiari eman behar diozue batuketa hori. Emaitza zuzena bada, hurrengo bikotea aterako da. Bigarren bikoteak emaitza zuzena lortzen badu, lekukoa emango dio 3. bikoteari. Eta 3. bikotea amaitzean, bigarren zatira pasako zarete. Bigarren partea, giza froga izango da. Froga honetan, gurpil handi bat mugitu beharko duzue. Gurpil gainean, kapitaina egongo da, ezerita. Joan etorria egin beharko duzue, eta iristenen lehenengo taldeak irabaziko du. Puntuazioa denboraren arabera izango da. Buelteu diren eskotiek eta buelteu da bekatu sasoiek. Gabak zerueri begire